Irenek 28 urte ditu eta telemarketingaren sektorean egiten du lan. Urtean milioika euro irabazten dituen multinazional bati zerbitzua eskaintzen. Bere soldata ez da heltzen, hilean 800 eurora. Eta horrela ezinezkoa da gurasoen etxetik joatea. Luisek 34 urte ditu, bi enplegu partzial ditu, eta ia inoiz ez da hilean 1000 euro irabaztera heltzen. Bere gurasoen etxean bizitzen jarraitzen du. Eta horrela, ezinezkoa zaio etxe bizitza bat erostea edo alokatzea. Begoña 72 urte dituen pentsionista da, 4 seme alaben ama da eta beti etxean egin du lan. 600 eurora heltzen ez den alarkuntza pentsioa kobratzen du. Hasana Senegalen jaio zen eta duela 7 urte etorri zen Euskal Herrira. Hainbat sektoretan egin du lan eta inoiz ez 3 hilabete baino gehiago jarraian. Orain 4 hilabete darama langabezian. Irene, Luis, Begoña eta Hasana Euskal Herrian pobrezia arriskuan bizi diren milaka lagunetik 4 dira. Etxe bizitza izateko eskubidea urratua daukagu, eta Euskal Herrian ditugun gizarte prestazioak oso eskasa dira. Egoera hau irauli asmoz, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak herri ekimen legegilea erregistratu du Eusko Legebiltzarrean eta Nafarroako Parlamentuan. Ela ekimen honen parte da. Gutxieneko bermatutako errenta bat eskatzen dugu, laguneko 858 euro hilero, eta beti gutxieneko soldatarekin lotuta. Gobernuek etxe bizitza duin batean bizitzeko eskubidea bermatu behar dute, merkatuen agindupean ez gaitezen egon. Sinatu eta zabaldu ekimena!